Eta festetan bertxotan itzea zaila izaten da, gehien bat esaten dut, bueno, jendea askotan festarako daolako eta ez igual bertxok aitzeko. Askotan deitzen zaituzte, bertxotan aitzeko herri afaritan, jaiak dien egunetan eta errexiten zaizu, gustatzen zaizu, edo komplikatua da, nahiago dezu beste giro batean bertxotan aitu. Nik uste dut, beti izan dizen dugu bertsolaria, eta plastilina antzekoa diela. Edo zer formatara moldatzen jakin behar duela. Eta zuk goixen behar duzu. Bertso afaria balima da, bertso afaria antolatua, jendea jututa bertso entzuten da. Eta balima da afaria festan barroan, jakin behar duzu, danak ez diala bertso entzuten juten, beste martxa baten dabiltzala, eta hori ulertzen jakin behar duzu. Eta garaian garaikoa da. Bueno, baina pazientzia behar du, guk behar du, gure gine behar du pazientzia. Orduan, botan ez beste. Noiz behitxe pasatzaizu pazientziai galdu behar izana edo galdu ez ula nahi gabere? Normalean, pazientzia dana galtzeako badakit moztu behar dara mozten. Bale. Pazientzia galtu behar du da. Ja ez da horremeiek, ez da? Iñaki, zure kasun, egia da herri kirolak normalen ospatzeia momentun, ez dakitu hain nola izangoan, kontua ze urten poderioz ere gauzak asko aldatu dira, baina normalen atxaldeko... Ez hainbeste, ez hainbeste. Behar bada aldatu dena gauza bat da, garai bateko jaialdi askotan, bertsolariak, herri kirolak, dantzariak, denak jaialdi berean izaten ziren. Bai, ordutegi. Eta elkar errespetatu ezkeo oso polita izaten zen. Nik askotan sufritzen nuen, eta kontatuko izuet zergatik. Zuk saioa egin duzu eta beste batea joan behar duzu. Trastekate egin behar dituzu. Eta bertsolarik ari dira. Eta nek, nuen moduan karrotxoak inarria bastartzen nuen. Naiskolarik, lantxak libratu behar da auto eta sufritu. Baina, behintzat, jaialdi politi asko egin izan dire denetatik tarteko zirela, bertsolariak, kantariak, dantzariak, denetatik. Eta, Amerikara joan, Euskal Festa erraldoi bat antolatzen denen, hola antolatzen dute, ez? Nik uste, bertsoak entzun nahi dituen entzako, areto batea joan, patxadan, eserita, eta errespetoz beste modu batera askoz politiago dela. Baina, plaza askotan, nik uste bertsoak entzuteko aukerak izan direla, naiz da beste gauza batzu tarteko izan.